gauza gure maps euskeraz jarriko dugu. Horretarako botoitxo honetan klikatu eta hemen dauzkagu hizkuntza aukera desberdinak. Mapa barrua mugitzeko xagua erabili dezakegu. Xaguaren gurpiltxoarekin zuma handitu edo txikitu, edo hementxe dauzkagun ikurren bitartez gauza bera egin dezakegu. Mapan bilaketa bat egiteko, hemen gorreio txuri honetan bilatu nahi duguna idatziko dugu. Izena, helbide osoa, edo koordenatuak izan daitezke. Idatzitakoaren arabera, maps berak proposamen desberdinak egingo dizkigu. Bergara herria, Donostiako Bergara karea, eta bar. Bergara herria aukeratu eta bertara joan gera. Udalerri bat aukeratuta daukagulako, udalerri horren eremua markatuta agertzen zaigu irudian ikusten dugun moduan marra gorrien bitartez. Mapa Bergaran kokatzeaz gain, Bergararen argazkiak eta ondoren ikusiko dugun Street View aukerak ere eskaintzen dizkigu. Bistan dugun mapaz gain, trafikoari dagokion mapa, edo erliebe mapare ikusi ditzakegu. Erliebe ikuspegiak kentzeko, hementxe klikatu eta mapa aurreko bertxera bueltatuko zaigu. Mapako toki konkretu baten koordenadak jakiteko, xaguarekin eskuineko botoiarekin klik egingo dugu eta zer dago hemen aukeratuko dugu. Hementxe dauzkagu klikatu dugun tokiaren helbidea eta koordenatuak. Kasu honetan Street View aukera ere ematen zaigu. Eskuineko botoiarekin klikatzean zer dago hemen aukeraz gain beste batzuk ere badauzkagu. Horien artean askotan erabiliko dugun neurtu distantzia aukera ere badugu. Klikatu dugun lehenengo puntutik hurrengo puntuetara dagoen distantzia markatzen joten da. Bukatutakoan berriz ere eskuineko botoiarekin klikatu eta garbitu neurketa. Toki batetik bestera nola joten den ikusi nahi badugu ere jarraibideak aukeratuko ditugu. Aukera desberdina dauzkagu. Kotxez nola joten den, garraio publikoan nola joten den, edo oinez nola joten den. Bide gorriak egonezkero bizikletaz nola jongo oinateken ere esango leguke. Lehenengo abia puntuaren helbidea idatzi edo mapan klik egingo dugu. Hauxe esaterako. Ondoren, helmugaren helbidea idatzi edo mapan klik egingo dugu berriz ere. Jo dezagun, hau dela gure helmuga. Klik. Tresnak ibilbidea proposatzen digu. Batetik bestera zenbat taratuko deun esaten digu, nahi izan ezkero urrats guztiak detaile guztiarekin ematen dizkigu, ibilbidean puntu gehiago jartzeko aukera ere ematen digu, eta egin beharreko ibilbidearen aurrebista bat ere erakusten digu, Street View erabiliaz. Aurrebistan aurrera egin ala, gezitxoak markatzen dugu non gabitzan, eta argazkia ere eguneratzen juten da horri dagokion testuarekin batera. Ibilbide bera oinez egin beharrean kotxez egingo bagenu, trafikoaren zentzuaren arabera ibilbideare aldatu egingo zaigu. Kasu honetan 3 aukera ematen dizkigu. Honako hau kilometro batekoa, beste bat 1,2 kilometrokoa, eta hirugarren bat hau ere 1,2 kilometrokoa. Bakoitza klikatuaz, horri dagozkion datu eta laguntza guztiak agertuko zaizkigu pantailan. Ibilbide luzeago baten jarraibideak bilatuko ditugu orain. Jarraibidea klikatu eta Bergarako puntu honetatik Zumairaino joango gara. Oraingoan garraio publikoa erabiliko dugu. Hau egitean ere aukera desberdinak ematen dizkigu. Grafiko honetan ikusten dugun moduan, bakoitzaren detaile guztiak ematen dizkigu. Nondik nora eramango gaitu bakoitzak, eta bakoitzaren ordutegiak, geltokiak eta bar. Mapen kontsultarako atal honetan ikusi dugunaz gain beste aukera hauek ere badauzkagu. Azpialde honetan mapan daukagun eskalaren informazioa ematen zaigu. Eskala handitu ala.
informazioa egokitzen joten zaigu. Ezitxo hauetan klikatuaz, mapa kokatuta dagoen tokiaren argazki, aurkezpen edo panoramikak eskaintzen zaizkigu. Zumaia inguruan gabiltzenez, Itzurrungo hondartzaren argazki txango bat proposatzen zaigu. Argazki gainetik pasatzeakoan, hondartzari nun kokatzen den esaten zaigu. Beste honetan panoramika bat eskaintzen zaigu. Argazki bat, beste bat, eta bar. Zuma zenbat eta handiagoa egin, argazkiak mapa kokatuta dagoenen tokira gehiago egokitzen dira. Zuma txikitzen dugun neurrian, argazkiak ere eremu orokorra bat hartuko dute. Street View aukera ere aipatu dugu. Hau aktibatzeko hementxe dugun panpintxo hartu eta mapa gainean jarriko dugu nahi dugun, ezagutu nahi dugun tokira. Location esaterako zuma handitu, panpina hartu, eta urdinez markatzen zaizkigun tokiak dira Street View moduan garatuta daudenak. Hemen utziko dago. Mapatxo honetan agertzen zaigu panpina lekeitio barruan non kokatuta dagoen. Argazkian bertan xaguarekin klikatu eta toki batetik bestera joan gaitezke. Gainera ikusten ari geran irudiak noizkoak diren ere agertzen zaigu. Kasu honetan 2013ko azarokoak. Hortxe klikatu eta aukera gehiago ere eskaintzen zaizkigu. 2011ko martxoarenak esaterako ere ikusi ditzakegu. Era honetan, gune bera urte desberdinetan nola aldatzen joan dan, konprobatu dezakegu. Mapa modura voltatzeko, itzuli mapara gainean klikatu eta mapara voltatuko gara. Orain arte ikusi dugun guztia mapen kontsultari dagokiona izan da. Jarraian Googleko nire saioa zita dudala, nire gordetako mapetara joko dut. Eta bi aukera desberdin agertzen zaizkit. Nire mapa guztiak ikusi edo zuzenean mapa berri bat sortu. Lehenengo nire mapak ikustera noa. Honetan ere bi aukera dauzkat. Alde batetik nire mapak. Eta bestetik Google Mapsen bertsio klasiko edo zaharrean sortu izan ditudan mapak ere ikusi ditzaket. Bertsio klasikoan sortutako mapak badauzkat, horiek pixkanaka bertsio berriarekin ireki eta gordetzen jotea komeni da. Hala ere Googleek iragarri duenez, epe laburrean klasikoan sortutako mapa guztiak bertsio berrira pasako ditu. Nire mapak gainean klikatzen badet ere, bi aukera desberdin dauzkat. Alde batetik nik sortu ditudan mapak eta bestetik beste norbaitek nirekin partekatu dituenak. Nirea den mapa bat irekita daukagula aukera desberdina dauzkagu. Karpetatxoaren ikonoan klikatu eta hemendik ere mapa berri bat sortu, mapa bat ireki, oraintxe irekita dudan mapa hau ezabatzeko aukera ematen dit, mapa kapsulatu, maparen datu guztiak KML formatura esportatu edo mapa imprimatu. Mapa berri bat sortuko dugu orain. Lehenengo, mapari izena jarriko diogu. Nahi izan ezkero, azalpen bat gehituko diogu ere. Orde. Orain arte ikusi dugun mapsekin alderatuta desberdintasun nabarmen batzu dauzkagu. Alde batetik, hemen behian zeuden argazki Street View eta gainontzeko aukerak desagertu egin dira. Eskalaren informazioare desagertu egin zaigu. Lehen trafiko eta errebeko ikuspegiak bagenituen ere, oraingoan lezionik klikatu eta beste zenbait agertzen zaizkigu. Satelite ikuspegia, erliebea, eta bar. Goialde honetan, maparen ediziorako zenbait botoi ere agertu zaizkigu. Eskutsua, mapa mugitu eta mapan jarrita dauzkagun elementuak hautatzeko erabiliko dugu. Markatzailea klikatzen dugun puntuan
markatzaile bat jartzeko. Izena eman. Eta naiz denez gero, deskribapen bat. Deskribapena testu hutsez osatuta egon behar du derrigorrez. Baina irudi edo bideo bat ere gehitzeko aukera ematen dugu. Googleen irudi bilaketan bitartez, irudiaren URL-a jarriaz, bideo bilaketa bat eginez edo YouTubeko URL bat jarriaz. Google Mapsen bertsio honetan behintzat guk gordeta daukagun argazki bat gure ordenagailutik zuzenean igotzeko aukerarik ez digu ematen. Puntua gorde eta gorde ondoren aukera desberdina dauzkagu. Jarritako testu eta azalpenak editatu, ona iristeko jarraibideak bilatu edo puntuera ezabatu. Puntuak gehitzeko sistema desberdinak erabili ditzakegu. Aurreko adibidean ikusi dugun moduan, zuzenean tresna aukeratu eta mapa gainean klikatu dugu. Oraingoan bilaketa bat egitera goaz. Bartzelona bilatu eta Google Mapsek adierazten dugu Bartzelona non dagoen. Berdez daukagun puntu hau bere bilaketaren emaitza da. Ez dugu oraindik puntu hau gure mapan gorde. Gordetzeko puntu gainean klikatu eta gehitu mapan aukera sakatuko dugu. Gure mapan gordeta gelditzen den momentutik aurrera, berde kolorea izan beharrean, gorri kolorea dauka. Bi puntuen arteko distantzia zuzena neurtzeko, botoien artean daukagun neurtu distantziak eta azalerak tresna erabiliko dugu. Tresna aukeratu, lehenengo puntua, eta bigarrena. Neurketarekin bukatzeko azken puntuan klik bikoitza egingo dugu. Kasu honetan, distantzia zuzenean 472 kilometro dauzkago. Tresna hau da erabiliko duguna itsas zeharkaldietan egindako distantziak neurtzeko. Distantzia kalkulatu beharrean azalera kalkulatu nahi dugun, tresna bera aukeratu, esaterako Gasteizen Alde Zaharraren azalera kalkulatzeko, puntu desberdinak markatzen joango gara. Azken puntua abia puntu bezala erabili dugun puntuera klikatzen badugu, perimetroa zain azalerare emango dugu. Distantziak eta azalerak neurtzeko erabili dugun tresna erabilera bakarrekoa da. Botoia berriz sakatzerakoan egindako neurketa desagertu egiten da. Gure mapan marrak eta azalerak marraztu eta gorde nahi baitugu, marraztu lerroa tresna aukeratuko dugu. Bertan klikatu eta gehitu lerroa edo forma aukeratuko dugu. Hauetaz gain, kotxez, bizikletaz edo oinez joateko ibilbideak ere gorde ditzakegu. Marrak marrazteko dagokion puntuetan klikatzen joango gara. Azkenekoan, klik bikoitza. Lerroari izenburua jarri eta nahi izan ezkero deskribapena eta irudia edo bideoa. Marraztutako lerroak gorde ondoren lerro horrek hartzen duen distantzia ezabatu edo editatzeko aukerak ere ematen dizkigu. Azalerak marrazteko ere beste horren beste. Forma aukeratu. Eta azken puntuak lehenengoaren berdina baldin bada, lerroa marraztu beharrean poligonoa marraztuko dugu. Honetan ere izena jarri, deskribapena eta argazkia. Eta gorde. Kasu honetan distantzia emateaz gain, azalerare ematen dugu. Mapan sortu ditugun elementu guztiak laukitxo honetan gehitzen joango dira. Google Mapsek gainera elementuak geruza desberdinetan antolatzeko aukera ematen dugu. Hasiera batean, berak sortutako lehen izenik gabeko geruza batean jartzen ditu guztiak. Horren gainean klikatuta, izena jartzea daukat. Geruza gehiago sortzen baditut, bigarren bat sortuko zait, hau ere izenik gabekoa. Bigarren honetan nagoela, beste puntu bat mapan kokatzen badet, bigarren geruza honetan kokatuko zait. Geruza desberdinak ditudanean, pilak batera ikusi,
edo mapatik kendu nahi dituen erabaki dezaket. Hala ere, Google Mapsen bertsio honek gehienez 3 geruza bakarrik onartzen dizkigu. Gainera ibilbideak. Eta berak emandako gainontzeko zenbait informazio geruzatan ere antolatzen ditu. Beraz, oso erresa da 3ko muga hori ere gainditzea. Bai gehitutako puntuak, bai lerroak eta bai poligonoak ere edizio aukera gutxi batzuk ere ematen dizkigute. Puntuen kasuan, puntuaren informazioaren ondoan daukagun ikono honetan klikatu eta puntuaren kolorea aldatu dezakegu. Baita puntuaren forma ere. Nahi izan ezkero, ikono gehiago ere eskaintzen zaizkigu. Lerroari dagokionez, kolorea aukeratzea zain, lerroaren zabalera ere aldatu dezakegu. Eta poligonoaren kasuan, kolorea, poligonoaren gardentasuna eta ertzen zabalera. Gure mapan, Mapsen bertan ematen zaizkigun aukerak erabiltzeaz gain, datuak inportatu ditzakegu ere. Inportatu aukera sakatzen badegu, CSV formatuan, kalkulu horri formatuan, edo KML fitxategi formatuan dagoen fitxate bat aukeratu, hona ekarri, eta Google Mapsek fitxategi horietan dauden datu guztia gure mapan ezarriko ditu. Eta azkenik, mapa taldean osatu nahi badegu, partekatzeko aukera erabiliko dugu. Partekatu botoia sakatu, eta Google gainontzeko dokumentuak partekatzeko erabiltzen duen formatu bera agertuko zaigu pantailan. Alde batetik dokumentua pribatua dela eta nik neu bakarrik aldatu dezakedala adierazten dit. Jabea sortzeko erabili duen erabiltzaile bera da. Mapa partekatu nahiko banu erabili behar dudan esteka hemen goian agertzen zaidan hau. Partekatze baimenak aldatzeko aldatu botoian sakatu eta aukera desberdina dauzkat. Mapa taldean landu nahi badet, mapa nirekin batera lantzen nahi dudan jendea gonbidatu beharko dut. Hemen klikatu, erabiltzaileak edo erabiltzaile taldeak aukeratu eta zein baimen emango dizkiodan aukeratu behar dut. Editatzeko baimenak edo ikusteko baimenak. Gonbidapena egiteaz gain, posta elektronikoz jakinaraziko diodan erabaki dezaket. Eta nahi izan ezkero, mezu bat gehituko dut.